Kaixo guztioi, ongi etorri gaurko bideora. Gaurko egunean, matrize baten alderantzizkoari buruz hitz egingo dugu, eta guztia argi gelditzeko asmoz, adibide bat emango dizuegu. Adibidea egin ahala, urrats bakoitzean egin beharrekoa azalduko dugu, eta horri esker, edozein matrizeren alderantzizkoa kalkulatu ahal izango duzue. Beraz, has gaitezen. Lehenik eta behin, matrize bat aukeratuko dugu, 3x3 kasu honetan. Baina kontuz, matrizaren determinantea ezin da 0 izan, bestela ezin izango dugu alderantzizkoa kalkulatu. Gero ikusiko dugu horren arrazoia. Nik hemengo matrizarekin egingo dut lan, eta ikusiko duzue zein errazak diren jarraitu beharreko urratsak. Hasteko matrizearen determinantea kalkulatuko dugu, eta 3x3ko matrizea denez, aukera bat da Sarrusen erregela erabiltzea. Orduan, Sarrusen erregela aplikatuz, honako hau egin behar dugu. 1/3/1 gehi 0/6/-5 gehi 0/0/0 ken 0/3/0 ken 1/-5/0 ken 6/0/1. Hau guztia egin ostean, lortu dugu determinantearen balioa 3 dela. Hurrengo pausoa zein den ikusteko alderantzizkoaren formula erakutsiko dugu. Hemen daukazue. Adjuntuaren iraulia zati hasierako matrizaren determinantea. Orduan, honi esker badakigu zergatik ezin dugu matrize baten alderantzizkoa kalkulatu determinantea 0 duenean. 0 balitz zatiketa ezingo genukelako egin. Orduan, matrizearen adjuntuarekin hasiko gara. Hau kalkulatzeko alde batetik ikusten duzuen posizio hauetan minus ikurra sartu behar dugu, eta bestetik posizio bakoitzaren balioa zein den jakiteko 2/2 tamainako determinante bat ebatzi beharko dugu. Adibidez, hasieratik has gaitezen. Lehendabiziko posizioari dagokion balioa kalkulatzeko, hasierako matrizean zenbaki horren zutabea eta errenkada ezabatuko ditugu. Eta gelditzen diren balioekin determinantea kalkulatuko dugu. Eta prozesu hau posizio guztiekin errepikatuz gero, hau da posizio bakoitzari dagozkion zutabe eta errenkadak ezabatuta gelditzen den azpimatrizearen determinantea kalkulatzen badugu, adjuntua lortuko genuke. Beraz, gure matrizearen adjuntua honako hau da. Behin hau dugula, adjuntuaren iraulia egin behar dugu. Gogorarazten dizuegu irauliaren eginkizuna dela zutabeak errenkadak bihurtzea, eta alderantziz. Hortaz, adjuntuaren iraulia hau izango litzateke. 3 minus 6 minus 30, 0 bat 5 eta 0 0 3. Eta azkenik, azken matrize honen balio bakoitza zatitu behar dugu hasieran lortu dugun determinantearen balioaz. Hau da, 3 zenbakiaz. Ondorioz, azkenengo emaitza hau izango da. 1 minus 2 minus 10, 0 herena 5 heren, eta 0 0 bat. Eta hau izan da guztia. Orain zuen txanda da. Espero dugu bideoa lagungarria izatea. Hurrengo bideora arte!